Orduan egiten genuen irakurketa, eta orain igual, claro, ez gara horri buruz hainbertze aritzen, ez? Izan zen, estatu mailan arkauz bat beti argi izan zuten, hau espainolistek ere argi genuen. Nafarroari modu berezian iraintzen ziotela. Gehien bat beti gainera, pentsatuz, hemen ez egonkortasunaren kutsu bat, edo violentzia edo ezin biziko ideia horiek edo bizipen horiek edo hemen zabaltzen balin baziren, inoiz etzen batasuna eginko bertze hiru probintziekin, ez? Eta horrengatik modu berezian eman zafratu zuten Nafarroa. Eta hemen ere kontutan eduki behar da uztailaren 8 ostirela zela. Eta ostirel gauean, torzen ziren Gipuzkoarrak, orduan San Ferminak ez ziren hain internazionalak, ez zegoen hainbertze bitartekorik, ez kotxerik, ez dirurik, eta orduan egun hori izaten zen el dia los gipuzkoanos. Orduan Gipuzkoatik etortzen zen jendeak, asteburua, jendeak lan egiten zuen. Eta orduan, eta hori zela eta, preseizki prestatu zutela egun hori hortzilere bateko. Zer pastu zen, aintzinetik ni pastu nintzen handik, zezenketa baino lehen, pastu nintzen handik, eta harritu ninduen zenbat polizi bat zeudenan. Osa, hori etzen izen gertakizun normal bat, hori lehenagotik, eta pankarta hori ikusi baino askoz lehenagotik antzeuden, eta gainerako guztiak gero badazkigu, ez? Baina hori gertatu zen modu horretan, ikaragarri, eta nik uste dut hor gainera saiatu zirena izan ziren, San Ferminak lehertzen, egun hori berezi bat egiten, irakusteko kanpotik heldu zirenak eta hemen zeudenak, hemen mugitzen balime ziren jendeak hemen zafratok izango zirela, eta gehien bat Nafarroan ere du. Mira, vienen los gipuzkoanos y mira la que se arma. Nolapait ere, egun hortan ere irakusi nahi izan zutela irakusketa hori. Guk Gipuzkoarrekin edo Bizkaiarrekin harremanak sendotzeko. Eta hori ere, ageri da gero, bertze gertakizunetan ere ikusiko dugu, Gladisen asuntoan eta ikusiko dugu ere, beti nola gertatzen den hori. Eta, gila ez dezagun deus erran, insumisioekin, adibidez, nola zafratu zuten Nafarroa modu berezian. Eta Nafarroa da, beraientzat estatu guzian puntu berezi bat. Oso garantzitsua.